Hoi zer da, indako bide guztitako historiak? Ordenak ez daude. Denak ez daude, batzu bakarrikaz. Hoi, egurrakin dauden hoik semeak itxeskit. Bai, Bai. Ze politak, Bai. Izterra, han bastarrean juntzea, bai, hortzea. Bai, Finisterre indet. 10 bider, da musiere 10 bider. Jope. Hoik ez ditu kontatzen, Ez? Bidek, Santiagoko, Osa, luzek diana eta benetan... Berrogeita hamaika. Bai. Oietana kontatu ezkero, bo. Etxien papela hauta dakat. Vale, bueno, eta bideoie guztitatik, baldakazu baten bat, hola, bereziena izan dana, o... Hoi galdetzeie, baina, nahi, etzai gustatzen inorri ezerkentzia. Oizera, ze gusta esena diozu gehiago, ama oaita, ez da, ezin esan, ez da? Denak dauke bere xarma. Herri txikioi nahi asko usta ez eski. Eske, esateko, bueno, intzatzu bide hau, zatekan guztua izan leike, diferente die, guztok. Tandei guztatzen zaitena, zuri igualen zaizu. Eta segun segirokin arrapatzeizun, ze sasoitan arrapatzeizun, bai, dudi gabe. Baina, baten bat gehatuko zitzaizun pixka markatuta, o bat behin baino gehiotan indezula, gustatu zaizulako. Bai, behin baino gehiotan iladenak inditut. Bai? Eben ingurukoak, igual inditu kostako igual 5 bider ingo nun. Bai, Eta barrengoare, bai, hori bilikoa. Eta Portugalare 5 o 6 bider indet. Bai, Eta Roman 2 bider izan naiz. Romatik honean hori aldezu bidea, Romatik hemen digurutzatu da araño jun. Roma, direzio kontrario nindet. Bai, Bai. Hasi nintzen de txatikan, Torinotik, eta Torinotikan Roma inun. Torinotik Roma. Enitza baineri izan. Zenbat etapatan dituzu, etapa bakoitzen zenbat kilometro dituzu. Hoi laukitxikitan nilazu, bale? Bai, labanakin, laukitan. Hola... Ezin hobe, hola le bai, ondo. Ezun nahi dezun bezala. Hola xe ondo kaskauta, bai. Honea botako dukio birrindu inbiarde, osake lasai bota. Lasai inpusketak. Esan dezu, Erroma kontra nintzen dula. Bai. Eta, areaino jun, eta gero buelta? Gero bueltan, ja, Frantzialdea. Frantzialdea. Bai. Baina oineze bai, dana? Bai, hombre, bai. Nik Dakar Kompostelono bat. Bai. 2008 da pikokoa. Romatikan, Santiagoa. 2000 eta piko kilometro indakua, Eta esan desuna ez desuna entzun zenbat? Ia 3.000. Etapa bakoitzean zenbat kilometro dituzu? 25. 25 hola? Bai. Ope. Bai, 20tikan pasata. Eta zen bozean bat dituzun babak eta historik eta... Ondo. Ja un kontrol de la leche bigozu, no? Hainbeste urteta, Ikasi jenda. Eta azirakoak zen izan txat. Bakizu zer dan oso ona. Esan. Emakumen galtzerdik nola finoitakok. Bai. Oik aurrena jantzi. Bai. Bueno, ebekita, kaltzetina baliz bezala. Kun behar bazue, erromelka bidietea, karsoin, Eta gero, deporteko galtzerdion bat. Vale. Krema eman. Osea, bilak, aurrena fina azpitikan da gero bestia. Bai, eske galtzerdi finoik ez die usten, rosatzen. Vale. Hoi nerea da, nere... Zein godu, patentatu ingo dugu, patentatu ingo dugu. Bai, toso ona da. Eta Alko Romero pixka bat eman. Bai. Bidean erdia itezunean deskansatu pixkat. Bai. Batzu dirite zaila deun bagatzia dala, baina ez da. Deskantzua irabazkia da. Deskantzua, hanka jarri motxilan gainean. Bai, pixka goraka. Kaltzetinak kendu, alkohol pixka bat eman, krema pixka bat, edo berria bezala astetzea berriz. Bai. Hoi importantia da. Eta ze sentitzen dezu, hainbeste bierna izan dezula errepikatu, Santiagoa iriste zeanian da, ja, ibilbidea bukatzen dezunean? Ba, poza. Hau ez zurituko aldituzu, bitarten? Bai, poza. Emango izutemen, Buruak enduta. Gorputza botatzeko. Buruak enduta, Bai, buruak enduta. Vale. Eta hemen emango izu guain buruak botatzeko eta salakonea. Honea xe bota, bale? Zer sentitzen dezu orduan, kriston emozioa, are izte zeanian? Bai. Esate, hori moste bidein da, zerbait sentitza aldezuta, bai, igual. Bai. Eta zeiten dezu iristen zeanian, ez dakit, egongo alda ritualen bat edo iriste zeanian ez dakit, oa besten jartzezea, edo errezatzen, edo ez dakit, oa kagarri hankatxukun zen. Asko espiritualak iketute, bai.